Nire izen Antonio da eta Laguardako Biztor Tapia eskolan egiten dut. Gure eskolan egiten ditugun bi esperientziak kontatu nahi dizkizuet. Bata da tertulia dialogikoak eta bestea motxila ibiltariak. Tertulia dialogikoak erabiltzen ditugu irakurmena eta ahozko adierazpena lantzeko. Baina beste bideotetik ere, beste eremu asko ere lantzen ditugu. Adibidez, oso baliogarria da hiztegi aldetik, eta kontutan hartu behar dugu gure ikasleen artean 22% etorkina da. Beste aldetik ere hezkidetza lantzen dugu eta batez ere autoestima, ikasleen autoestima. Eta prozedura honetan ikasleek bere iritzia azaldu behar dute. Prozedura oso intuitiboa da. Irakasleak markatzen du testu bat irakurtzeko, gero ikasleek etxean irakurtzen dute eta markatzen dituzte haiei kostatu zaien paragrafoa, esaldia edo hitzak. Eta gero ikasgelan borobil bat eginda eta irakasleak zuzenduta bakoitzak bere iritzia edo berak apuntatu duena azaltzen du eta beste guztiek bere iritziak edo komentariak egiten dituzte. Eta horrela irakasle guztien partaidetza lortzen da. Beste esperientzia da motxila ibiltariak. Lortu nahi genuen bebai irakurmenean familien partaidetza. Horretarako prestatu genituen motxila ideologikoak. Bertan daude da motxila bat eta bertan daude mota askotako liburuak. Erderaz, inglesez, euskeraz, eta baita ere aldizkariak, eta badago irakurmena girotzeko abestiak, diezka bat abestiekin, munduko abestiekin. Gero badago ere liburuzka bat familien partaideek bere iritzia azaltzeko, eta gero balorapen horri bat agertzen da. Helburua da irakurketa familia giroan egitea. Eta hori da gutxi gorabehera gure eskolan egiten ditugunak.